Euskal Herrixan merezi da dela, garbi zainketia. Nik ura bezala, berak ni behar nahu maitatik. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Etxe hori Tolosan dago, Garrazki auzoan. Oso handia da, igerileku eta lorategi ederrak dauzka. Etxe hori zuretzat nerea. Etxe hori Aizarnan dago, ez da oso handia, ez dauka igerilekurik. Etxe hori zuretzat, Mikel. Ongi da, Aitona, baina zein da etxea? Ba, hori, Mikel, hori, ez alduzu ikusten. Ikusi, bai, beno, ez, nik hor hiru etxe ikusten ditut, hiru. Ai, Mikel, entzun arretaz. Hau, ez da nire etxea. Etxe hura ere ez da nirea. Etxe hori da nirea. Ez hau, ez hura. Hori da nire etxea. Beraz, hori da zure etxea. Erdikoa. Ados? Bai, ados nago. Hori pagaldaiko borda da. Txikia eta polita. Borda hori zuretzat, Oiane. Ados, Aitona, zuk nahi duzun bezala. Beraz, Aizarnako etxea zuretzat, Nerea. Tolosakoa zuretzat, Oiane. Eta pagaldaiko borda zuretzat, Mikel. Ez, Aitona. Tolosako etxea niretzat. Aizarnakoa Mikelentzat. Eta pagaldaiko borda Oianerentzat. Ez. Pagaldaiko borda Mikelentzat. Berriro azalduko dut. Etxe hori Tolosan dago, Garrazki auzoan. Oso handia da, igerileku eta lorategi... Nor da neska hura? Neska hura Oiane da. Non bizi da Oiane? Oiane Araian bizi da. Nongoa da Oiane? Oiane Araiakoa da, Araiarra. Non dago etxe hori? Etxe hori Tolosan dago. Non daude etxe horiek? Etxe horiek Aizarnan daude. Non dago borda hori? Borda hori Pagaldain dago.